Hemen, Aitor Oñederra naiz, Urazpian Lore filma aurkeztuko dugu Zinebin. Animaziozko filma da. 2010an irakurri nuen periodiko nazional batean, klinika klandestino bat itxi zutela Madrilgo Usera distritoan. Eta klinika klandestino honetan abortoak praktikatzen zituzten. Etzan lehen aldia atxiloten zituztena bi emakume sasi medikuak, eta atxilotu arren berriro irekitzen zuten klinika hau, eta eurek zituzten kliente mota, atzerritarrak, emigranteak, abortua isilpean eduki nahi zuten jendea zen. Unkitu egin ninduen bertan irakurri nuen historia batek, eta animaziozko film hau egitea erabaki nuen. Honen atzean historia kotidiano badago, baina drama handi bat. Eta drama hauek egunero gertatzen dira munduko hiri askotan, tartean Madril. Film laburra animaziozko bi teknikaz eginda dago. Alde batetik animazio konbentzionala, tradizionala bide, eta bestetik animazio analogikoa, pintura akrilikoa erabili dut, hori sortzeko. Eta gero musika eta sonorizazio aldetik oso landuta dago. Josu González Etxabek egin du sonorizazioa, lan handia hartu du, foley guztiak berak sortutakoak dira. Eta musika Zabala konpositoreak egin du, Jon Agirre Zabalagak, eta oso lan bikaina.